Bai, mankomunidadeak deko zerbitzu bet, altxariek, elektrodomestikoak, telebizinoak eta holango gauzak handiek batzeko. Orduan, emon behar tozu zure datuak, eta gu gero deitzen dugu beti bezperan, kamioa joan baino lehen hau. Eta jasuk egun horretan, aldozu zatara, iluntzean, hurrengo egunean kamioia batzeko. Orduan, esan zure zerritan batu behar direz. Lehemoan, zure izena, eta telefono bat, eta zer deko zu batzeko, mailak eta ulkiek, kontenedoran handoan izten direz, normalean, eta atara behar dozu bezperan iluntze aldera, hurrengo egunean ja kamioia batzeko. Itxaron gure deia hartu arte. Venga, agur.